Kaixo, nire izena Iker da, Bilbotara naiz, eta, bueno, kontatuko esuet pizket zen izan dan nire bidea, ba, unibertsitatea zinuenetik, orain arte lan iten duala. Duela lau urte, hazin nintzen unibertsitatea, ingenieritza informatikoa, San Mamesen, hemen Bilbon, eta, bueno, lehenengo bi urteak esan beharra dago berdinak diala, edo zein unibertsitatean, ingenieritza informatikoko unibertsitatean, inot bai Bilbon, Donostin eta Gasteizen. Urrengo bi urteak edo urte eta erdia, ba, Donostira jo nintzen, bertan dagoen espezialidadea, ingenieritza, o, konputagailu ingenieritza, ba, gustokoa nuelako. Inona, ba, bertan egon nintzen urte eta erdi, ze azkenengo erdi urte hori, ba, praktikak eta TFGA, gradua mailerako lana egin nuen. Hau esek, ba, hemen Bilbon egin nituen, Iberdrola enpresan. Ez nituen aurkitu, ba, EHUk duen, ba, web horrian, praktikak edo TFGA eskuratzeko web horrian, baizik eta nere kabuz bilatu nituen, kurrikuluma bidaliz, eta, bueno, oso pozik nao, aukera horregatik. Eta, bueno, beraiekin egin nuen, ba, bai TFGA, eta praktikak, eta, bueno, behin TFGA aurkeztuta, ba, deitu ninduten beraiekin lan egiteko. Egia da, beste departamentu baten lan egiten doala. Orain, oin banau, ba, autoelektrikoko, ba, departamentuan, Smart Mobility. Ba, berton nire zeregina, zera da, ba, Iberdrolak duen aplikazioa, bai, programatzen, Iberdrolak duen aplikazioa programatzen dutenei, ba, pixket, gidatzea, eta baita nire zeregin nagusia interoperatzailea da, hau da, ba, lortzea Iberdrolak behar dituen kargadoreak, zoik Espainian ez izatea, baizik eta baita beste herrialde batzuetan, bai Alemanian, Italian, Frantzian, eta, bueno, beste edozein herrialdetan. Ba, bueno, amaitzeko, esango nizueke, ba, alba duzue, ba, praktikak egitea, enpresa baten, enpresa potente baten alba da, eta ez zoik, ba, egia da, ba, klaseak eta horrelakoak, ba, beharrezkoak direla, baina asko ikasten dela praktikak eginez enpresa baten. Da, bueno, zorte hon guztioi, eta aio! Hola, soy Fernando Lozano, yo estudié en la Facultad de Informática, en la UPV. Empecé mis estudios en 2008 haciendo Ingeniería Técnica de Informática y Sistemas, una carrera que había antes, de 3 años, y posteriormente, tras sacarme la carrera de 3 años, hice con 2 años más la Ingeniería Superior, Ingeniería de Informática Superior. Desde que me saqué la carrera, he estado trabajando. Al final hice prácticas gracias a una colaboración entre la UPV y las empresas. Hice una práctica en la empresa y sigo trabajando en esa empresa. Después de 7 años sigo trabajando en esa empresa, incluso teletrabajando para una empresa llamada Arima que está en Miramón. Y bueno, el sector, yo siempre recomiendo esta carrera a todo el mundo, ya que para mí el que simplemente el hecho de hacer la carrera te cambia la forma de pensar, ¿no? Cómo te haces preguntas de cómo funcionan las cosas, desde que tú das un botón a una lavadora, ¿por qué esa lavadora se enciende y los circuitos eléctricos que están dentro funcionan y por qué tiene una programación? Es decir, a mí es una carrera que me apasionó estudiarla. No es fácil, pero a mí me encantó. Y me ha permitido, a nivel laboral, desde el minuto uno de que acabe la carrera, está trabajando. Incluso tengo amigos de la promoción que todos estamos trabajando. No hay ninguno que esté desempleado, para que veáis que sí que hay muchas oportunidades. Y dentro del ámbito de la informática, pues está estudiando cosas o trabajando sobre cosas de como robótica o desarrollo web, etc. Y bueno, yo a todo el mundo recomiendo esta carrera y espero que este vídeo os sirva de ánimo para que os metáis en ese pasito de la universidad y que sea en la Facultad de Informática, que seguro que está tan súper bien. Un saludo. Ni nire Albert Dinaiz, ingeniera informatikaria naiz. 2007an joaten nuen ingeniaritza.
eta horrein egiten dela antenalian, zentro teknologiko batean, pixka ikerketa egin da. Lan egiten dugu robotikan eta bizi artifizioa batez ere, hasi que ez dela animatu, zera oso interesgarria eta gauza gazko egiteko. Hale, erarte! Aba, ni Mikel Artetxe naiz, eta, bueno, guain Facebooken ite lana, ikertzaile bezala, adimen artifizialan inguruan, eta konkretuki hizkuntzan prozesamentua da nire ikerketa gai nagusia. Eta horren aurretik Donostiako informatika fakultatean egin nituen nire ikasketak, lehendabizi informatikako gradua, eta gero baita masterra eta doktoregoare. Eta, bueno, base esan, ba, ez da pentsatzen hau ikusten ebazatea izango dela, ba, informatika ikastea pentsatzen aizatelako, edo bintzate aukera bezala daukazuelako, nire horti pasan itzan, ez, guain dela 10 bat urte edo. Egia esan informatika esan gehien tiratze ziana, baina beneukan ba, erabat garbire, batez ere, ba, ez dakita kaso orduan etzalako ba, prestigio gehien edo zeukan karrera, ez, eta horrek nolabaiteko kezka puntu bat sortze ziren, ba, etorkizunean zela neo topatu halko nun. Eta, bueno, atzea behira, ba, egia esan sekulan nuna amestuko, ez? Aiatu nesen tokira aiatzea ba, suerte handia izan dut eta ba, hori artean ba, fakultateko ikasle nintzala bi egonaldi initun Googleen beste bat Facebooken eta azken bat DeepMinden eta doktoregoa bukatzean ba, hasi nahi hemen Facebooken lanean ikertzaile bezala. Egia esan, ba, askatasun oso daukat hemen ba, ikertzaile bezala nire ikerketa agenda erabaki eta aurrea eramateko eta ba, oso gustoa. Eta atzea behira, uste tasmatu nula, ez? Hartu nune erabakiakin, oso gustoa ibili nintzen fakultatean. Eta etxo, guen ikan ba, mantentzea eta harreman bat fakultateko jendeakin, eta batez ere ba, nire ikerketa taldea izan zanakin, ba, isa taldeakin. Ba, guen ikan ba, tesi bat egin zuzentzen bertan eta hola. Eta hori, ba, hau balin bada, ez, gustatzen zaizuena, ba, nik animatzen zaituet. Eta, ba, esan dagoa, ba, suerte. Kaixo, Maria Berasaluzenaz, ingenieritza informatikoko 2008ko promoziokoa, eta orain hemen nago Zubirin lanbide heziketan irakasle modun lanean, eta moten dut, sareko informatika sistemen administrazioan sareak ikasgaia eta web aplikazioen ezarpena. Eta baita hemen dakagun, zibersegurtasuna espezialitatean legediari buruzko ikasgai bat. Venga, animatu, agur! Bueno, ba, ni Raul Barrena naiz. Ni Jesus Mari Cuesta. Nik informatika fakultatean 2005 urtean bukatu nuen ingenieritza teknikoa eta gero 2008an ingenieritza informatikoa. Ni 1986an bukatu nuen, 10. promozio uste izan zela eta garaiatan ziren lizentziatuak informatika kudeaketa edo olakoren bat uste zela. Eta ni, bueno, ba, lan munduan pasa ondoren eta ere informatika fakultatean ikerketa lanean aritu ostean, ba, orain, ba, bueno, ba, aritzen naiz, bueno, ba, zibersegurtasun industrialean, lanbide ziketan, Zubiri Manteo ikastetxean, ba, klaseak ematen. Ba, ni ere hemen irakaskuntzan karrera bukatu, lizentziatura bukatu, eta nik oso garbi naukan irakaskuntzara dedikatu nahi nuela. Orduan lanbide heziketan sartu nintzen eta eske hostik hemen. Ni Raul gehien bat aila zibersegurtasun industrialekin eta ni hain naiz gehien bat datu base eta programazio mundu horretan. Eta hori ere pixkat honekin lotuta dago, hemen ateratzen diren datuak eta bar, ba, bueno, datu basetara eta hori ikusi atakeak nola egiten diren eta bueno, kolako izte. Kaixo, hain gizegoenaga naiz, 30 urte ditut eta 2016an bukatu nuen informatikako gradua. Orain Winbitek enpresan ari naiz lanean eta enpresa honetan egiten dudan lana da ba, webguneak eta datu baseak implementatzea eta IoT gailuak sortzea teknologia berriztagarriak erabiliz. Hola, soy Carlos Gómez. Yo acabé la carrera en 2009 y acabé el doctorado en 2015 en la Facultad de Informática. Dentro del grupo de la facultad hicimos un proyecto muy interesante que era
desarrollar GPS para el seguimiento de aves como gaviotas, y de ahí surgió la idea de sacar una spin-off que es WimbiTech, de la que soy uno de los fundadores y ahora actualmente trabajo en esta empresa.